Emozioz beteriko eguna da gaurkoa emakunderentzat. Batetik gaur sarituko dugun emakumeak emozioa erabiltzen duelako bere lanaren ardatz bezala eta askotan emozionatu gaituelako. Bestetik erasumean bada ere emakunderen 30. urteurrena ospatzen dugulako gaur. Bata, bestearengandik urrun daudela ematen duen arren, gaurko sarituaren eta emakunderen ibilbideak bat egin dute askotan, eta biak joan dira hartzen bide ezberdinetatik, baina helburu berdintzu askorekin urte guzti hauetan. Emakundek 30 betetzen dituen bezala, Virginiak ere 30 egin ditu esenatokien gainean, eta bertan, askotan hitz egiten digu emakume eta gizonen arteko berdintasunaz, askotan jarri digu aurrean gure gizartearen argazkia eta berdintasun ezaren adibide argiak. Oso bisuala eta emozionala egin du askotan abstraktua eta errazionala dirudien hori. Askotan, esaten dugu, berdintasuna lortzeko gizartean gauza asko aldatu behar direla, ez bakarrik legeak, ez bakarrik arauak edo politikak. Gizartearen iritziak, belaunaldiz belaunaldi pasatu diren sinismenak, balioak, gure barnean sustraitua daudenak, eta guzti horiek ez dira erabaki politiko batekin bakarrik aldatzen. Balioak aldatzeko, gizarterako, alor guztietatik egin behar da lan, leku guztietatik egin behar da bultza, baita arte eta kulturaren mundutik, eta arlo horretatik dator gaurko saritua. Berdintasunaren gaia gehienetan ideien munduan eztabaidatzen da. Virginiak emozioen mundura eramandu berdintasuna, eta badakigu emoziorik gabe nekez ikasten dugula ezer. Beraz, erakutsi digu, zein eraginkorra den kultura, artea, fikzioa, antzerkia, baita ere gizarte hau eraldatzeko. Horregatik, sari hau, artearen eta kulturaren munduan lan egiten duten pertsona eta talde guztiei luzatu nahi dizuegu. Kulturak berdintasuna zer den ikasteko estrategia berritzaileak eskaintzen dizkigulako. Emakundek ere, 30 hauetan, estrategia berritzaile asko erabili ditu. Berdintasunaren alorrean, nazioartean egiten denari begira beti, emakundek bere 30 ibilbide honetan, lan handia egin du gizartearen sensibilizazioan, berdintasun egituren sorkuntzan, saren eraikuntzan, eta guzti honengatik gaur bereziki eskerrak eman nahi dizkiet emakunden eta berdintasunaren alde 30 hauetan lan egin duten pertsona guztiei. Baita beste erakunde, entitate eta emakume talde ezberdinetan berdintasunaren alde lan egin duten guztiei. Ezin ditugu ahaztu gure gizartean eta bakoitzak bere eremuan berdintasunean aurrera egiteko konprometituta dauden pertsona guztiak. Eta aipamen berezia baita ere orain dela 30 emakunde sortzeko proposamena parlamentura eraman zutenei, eta bertan hau onartzeko lan egin zuten parlamentari guztiei.